bide luze. Gaitezen puntuen arrantzan, denbora. A ver, irun etapa bixak, Bea, zukin. Nik asmatu. Vale. Venga, behitu bestaldea, Ez, nime beti beste aldea, eta zuzen. Lego zugintzen hunda hor, jaizki beha ningo izuten, nahi. Abeslaria, abestu, abestia. Ufala. Kantante. Korua. Opera kantaria, tenorea, soprano. Pavarotti. Kantanti, Abotsa. Abotuarik. Txapela bat irazi, o txapela jantzita ibiltzei kantatzeko. Leibak. Gertu gabiltza, Leibaka. Oso gertu. Mikroa, estenatokia. Eske, saiara, kapela... Orkesta. A capela. Oso ongi! Ah. Tagik. Magalena. Kambia ingo dugu, gero izango izan. Bai, gero berriz bultatu maiu. Ia marrazen. Edarontzi azpikoa, hori zerak, posada sosa. Eta betea, bai. Oie, benetan, hau erabiltzen den gauza bat da. Ez dut ino izan zu. Bueno, dauka zentzua, baina... Etxeetan ikusi duzu olakon bat. Sakolontzi bat, edalontzi bat, ura. Goi katillo dibujatu eta hola plater bat eta fletxekin jarriola. Claro, oizitun. Posaba sosa? Bai. Oso ondo. Bai. Usaba sosa. Oixa, sosa Eske, kaustika. euskara. Amago segundo azken marrazkirako. Zer da hori narea? Denda kampaina etxe bat, Mesedez. Alabados a Dios. Bai, Ku Klux Klan. Semana Santa. Aste santua. Obedezea, matik. Nikola Biz. Obedezea, Ete operazio estetiko baten ondoren. Konfesionario bate. Bai, pixka doi... Oika, zirkoko karpaz, non ikusten zu hor, zirkoko karpa. Matu, koetira. Bai, horako zer batien. Paiasua. Paiasua zu. Baita, bai. Bai, claro. Haupa Paul. Haupa Paul. Ondo, Paul. Artzainak, etxea... Oizer da, zein nahi du? Zein nahi dek? Paul, zein nahi dek? Zer da, hoi? Ah, txarto. Un 5 pelau,